Miren Amuriza, Maialen Arrieta, ongi etorri. Eskerrik asko Euskadi Irratira gerturatzeagatik. Filologo, bertsolari, idazle, irakasle, Miren, astrofizikaria, neurozientzietarako urratsa emandako ikerlaria, Maialen, urtea betetzera doa, etxean sartu ginenetik, eta harrezkero irtenaldiak izan dira lamoduzkoak. Tartean min asko, sufrimentu asko egonda, batzuk barru-barrotik bizi izan dutena, beste batzuk distantzia gehiagorekin ikusi dutena. Zuen izateari pandemiak nola eragin dio, Miren? Nik esango nuke, behintzat epe motzera igertzen ditudan aldaketetan, nire izateari baino, nire jardunari eragin diola batez ere, eta deno igertatu zitzaigula hasieran alako, eguneroko zurrunbiloa zarata abiadura hori guzti hori jeisteak, eman zigula egonarri bat, eman zigula arnasa beste modu batean hartzeko aukera, eta denok esan genuela, ontatik ikasiko dugu, ontatik aldatuko gara, aldatuko naiz, baina nire sentsazioa batez ere aurten ikasturte hasidanean izan da justu kontrakoa zerrez, bueltatzen garen berriro, gehiagikeria horretara, abiadura horretara, orduan, ez dakit, nahi baino gutxiago, behar bada. Zuri Maialen tokatu zaizu etxetik urruti bizitzea? Hori nolakoa izan da? Bai, nik lehenengo konfinamentua Bilbon bizi izan eban, hemen neguan ondiokan, eta oin Frantzian bebai hemen baino zorrotzagoa da etxeratzeko ordu hori eta bai ikusten dira diferentziak, azkenan ikusten da bebai estatu bakoitzak pixka diferente kudatzen da bela, baina faltan botatzen dana da ez dakazula zure komunidadian babes hori, guk badakagu komunidade txikitxo bat bebai Parisen, nik sorte handizia dakat, eta nire lenguzinean dau bebai ikasten eta lanian, orduan familian parte txikitxo bat badakatan, baina ez da berdina, azkenean batez bezin zarelako nahi dozunean buelta, osea, prozesu hori bebai komplikatu da, eta orduan ikusten dozu gertu, baina bebai pizkatxo bat urruti, eta batzutan ez da, gehien orokorrian ondo baten da, baina batzutan bai botatzen dozu faltan. Eta heldulekoak, arnasguneak, olakoetan nun aurkitu dituzuzuk esate baterako? Komunitate hortan? Bai, azkenian, igual Mirenek lehen esaten zerbana, bebai gure egunerokotasun aldatu da asko, eta azkenian, edo moldatzen zara, edo txarto zoiaz, orduan azkenian, etxian pasatu behar duzun denpora hori, adibidez, niri musika beti guztau izan jata, orduan hasi nahi ukerelia jotzen, harmonika jotzen, orduan pizkatxo bat bebai, aprobetxatzen dakasuzen ordu horrek danak, kreatibidadia lantzeko pixkat, azkenian denpora dakasula, aprobetxau, ez dakit. Mirentzuk ere bai. Niretzako ere egia esan, eta nik uste sorkuntzaren bueltan gabiltzan denontzako hasieran askok esan genuen, hauxe da gure aukera orain idatziko dugu, orain irakurriko dugu, eta gero, nik frustrazio puntu batekin ere bizi izan dut hori, gero askotan kontzentratzea ere, zaila izan delako, buruan, beste, kanpoko dentsitate laino hori, nolabait barrura ere sartu zaigulako, nik esango nuke niretzako fikzioak izan direla arnasgune handi bat, bai literatura, bai zineman, eta gero sarea, lagunak, txekoak, neurri batean, elkarri eusteko beste modu batzuk topatu behar izan ditugu. Ikusi ditugu emakumeak urte hontan guztian lehen lerroan, osasun sisteman, laborategietan, adinekoen egoitzetan, supermerkatuetan, eskoletan, argazki horrek zer erakusten du, zuen ustez? Erakusten da nire ustez, gizarte kapitalista zaintza lanetan dagoela oinarrituta, eta zaintza lan horien aktore asko, edo gehienak, emakumeak direla, Eta niretzako oso asko marka hausestan bebai, gehuazenian konfinatuta, zertarako irtetzen zinean kalera, erosketak itxera, eta gehuazenian supermerkatura zein topatzen zen duen, kajeria zezan emakumia, edo reponedora, normalmente zer dia, emakumiak bebai, azkenian. Eta horrek eurak jarri dauz bebai, foku baten, eta adibidez, egoera baten, nahiko prekarioa, kutsa kortasunaren inguruan, eurek aurrizku gehiago zekatelako, eta hori dana, azkenian, espero dut horrek bebai garrantzia gehiago emotia existitzen den diferentzia horri zaintzaren inguruan eta behintzat gogeta pixkat itxeko balio izatia, Iruditzen zaizue, azkenengo urtebeteko xok hauek guztiek, argazki horiek, aurtengo martxoaren 8 gaurko eguna bizitzeko moduari, sentitzeko moduari nolabait eragingo diotela?
Bai, zalantza barik ez. Iazkoa izan zanez, olatu bat, izan zan goraldi bat, izan zanez, indar hartze handi bat denontzako, eta, bueno, aurten badirudi, bueno, indar horrek hor jarraitzen duela, baina behin da berriro ez, martxoaren 8 bueltan aurten ere eman den mezua, izan da, kontuz, zer egiten duzuen ez, egin dira grebak beste hainbat sektoretan, egin dira mobilizazioak beste hainbat sektoretan, eta orain arte, ez dugu entzun martxoaren 8 bueltan berriz sortzen ari denez, badirudi arrisku handiagoa dugula, zer moztu nahi den, zergatik moztu nahi den, bueno. Eta, ez tozu uste harten, osea, ez genik itxen tenean alan pizkat gogo eta, ba, egoera dana, osea, egoera dauen moduan dau, ez? Ez tozu uste igual, osea, martxoaren 8 inguruko jartzun hori entzuteko inoiz baino esfortzu gehiago inbiar izango dala, osea, nahi dut esan azkenian, gauzak dauz, osea, inoiz baino kontrago, ez? Orduan agian, ba, beste urtetan baino esfortzu gehiago inbiako dugu edo gehiago implikatu biako gara ba, martxoak 8 potentzial guztia ataratzeko agian, ez dakit, hori danik txindoten gogoeta bat bebai. Bai, hori gehiago implikatu eta gero egoteko modu berriak ere, ez, asmatu beharko dira, orain arte kalea izan da, ez, espazio publikoa hartzea izan da, ez, eta hori egiten jarraitzea ezinbestekoa da, eta urten ba, beste formatu batzuk, beste bide batzuk ere topatu beharko ditugu, baina ezin diogu utzi, ez, horregoteari. Feminismoaren kontzientzia ari da zabaltzen, edatzen, ez dakit, orain politikoki zuzena da feminista izatea, dano gara feminista, azalaren azpian mamia ere alakoa da, edo hor ikusten dira involuzio arrisku asko? Ez dakit beti akazu izatearen presioa, ez? Ozen, esan, inork ez dago egon nahi politikoki zuzena denaren aurka, orduan, azkenean gauza bat da zuk zer esaten dozun, eta gero da etxian zeitzen dozun, ez? Azkenean inork epaituko ez hausenian, zelako konportamendua da kasun, ez? Zure gertuko emakumeekin, edo lankideekin, edo azkenean ez dakit. Ez zuk lehen esaten zenuen aurtzeko, aurtengo martxoaren 8ko mobilizazio horren inguruan sortu diren susmo horrien arira, agian hori beste zerbaiten erakusle da? Bai, iazko olatu da, eta iazko olatuaren ostean ere ez, ja esaten zan, aurre ikusgarria zan ez, bueno, kontra eraso batzuk edo erreakzio batzuk sortuko zirela, sortu dira, egon dira, batzuk sutilagoak, beste batzuk zuzenagoak, baina, bueno, martxoaren 8 mugimendua eta atzetik datorren guztiaz, ezer baldin bada, interpelatzera dator, ez, gutako denon egunerokoa praktikan interpelatzera, ez, feminista naizen, edo naizen, baizik eta zu nola bizizara, zer egiten duzu, orduan, bueno, ba, zenbait sektore, ba, deseroso, ez, ikusten ari gara, eta horregotea, ba... Bai, klaro, osea, ezin da, pandemia honek ezin ditu, osea, ezin du geratu, orain arte hartutako impultso hori, ez, osea, eskenean... beste modu batzuk topatu biako ditugu, mirenek esan daren moduan, baina ezin dugu dana, indogun dana bota. Ikerkuntzaren alorren esate baterako, Sorbonako Unibertsitatean ari zara zu Maialen, genero arrakalari dagokionez orain aste batzuk oso gauza polita esaten zen egun, zulo beltza ez dela berez zientziaren esparrua, zulo beltzetik irten biderik ez dagoelako. Zuk ikusten duzu gauzak aldatzen ari direla? Ben ikusten dut, baietz, ikusten da batez be, ba, jauzi generazional bat bezala, ez? Osea, ikusten dozu ja, ointxe jubilatzear dagoen belaunaldi horretan emakume gutxiago daudela, ez? Baina bai ikusten da, pixkanaka, bueno, eta ez du graduala izan behar ez da ere, ez? Baina bai ikusten da, behintzat, badagoela emakume gazteek badutela agian motivazio handiagoa, ba, zientzitean sartzeko, ez? Eta azkenean iniziatiba asko dauz, bebai honen inguruan lan itxeko, estemaren inguruan lan itxeko, eta nik uste dut, bueno, ba, ikusi biako da mendikan urte batzutara zelan dagoen asuntua, baina nik uste dut norabide honean gaudela. Aurretik aintzindari asko izan arren, oraindik ere, gizonezkoak nagusi diren plazan zabiltza miren, aurriritzi askori aurre egin beharrean, estereotipio asko apurtu beharrean aurkitzen zara oraindik? Bueno, nik uste bertsolaritzan azken urteotan eman dan aldaketa esanguratzunetako bat hori izan da, ez? Emakume bertsolariek edo bertsolari emakumeek plazan hartu duten
presentzia eta horren abantailetako bat izan da, zenbat eta gehiago izan, askoz ere anitzagoak garela geure artean, eta gaur egun oso gutxitan ematen dela ia ez, saioko emakumea izatearena, gaur egun saio denetan egoten gara gutxienez bi, eta beraz, inor ez da ez, taldearen ordezkari, osea, zenbat eta gehiago aniztu, talde horretatik ez, Maialen ere oin horrez, parez pare daukala, hoxe pentsatzen ari nintzen ez, puntazo badala ez, Maialen bezalako ez, ahots bat ez, neska gaztea, feminista, zientzilaria horregotea ez, atzeti datozenek ere, beren burua Maialenen ganez, nolabait islatuta ikusi dezaten. Guk bertso eskoletan ikusten duguna hori da, eta behin da berriro hori izaten digute, ez, eske guk orain, ikusten zaituzte guzuek, hau bestea, bertsolari asko, desberdinak, eta lehen behar bada guk erreferente gutxiago genituen, eta gure atzeragokoek gutxiago, ez, orduan, ikusgarritasuna ez, hartzea... Ba, hori da, masa kritiko zenbat eta gehiago, edozein esparrutan, orduan eta hobeto atzetikan datorren entzat, hori argi dago. Zuentzat zer da izpatasuna? Bai. Niretzako, lehen sarea hitza erabili dunik, baina izpatasunara izan daiteke ez, eta azken urtebete honetan ezer praktikan jarri badugu hori izan da ez, aizpatasuna elkarri eusteko modu bat da, konplize izateko modu bat da, plazerrerako, borrokarako, kidego bat nolabait niretzako, ohiko esan dezagun esate baterako familia edo lagun artea edo kontzeptu hoietatik harago doan zerbait da, ez? Azken hilabeteotan, nik uste ez, denok hausnartu dugula asko horren inguruan ere, baina gure sare horren barruan ere harremanak nola jerarkizatzen ditugun, ez? Familia, ez? Dago nola baite, ez? Tontorrean, gero dago bikotea, eta gero daude lagunak, ez? Eta ez, niko garatzen naiz hori, ez? Deseskalatzea, eta hasi zenean, eta ez, norekin harremantzea bilatzen duen, zer ematen diogun, zilegitasuna, series, eta niretzako aizpatasuna edo aizpak edo aizpatzat ditudan zarekide horiek guztiak nire familia dira, ez? Orduan, uste dut badela aldarrikatu eta praktikan jarri beharreko gauza bat, askotan, anaidia oso presente dago, anaidiak operatzen du bazter guztietan, ez? Gizonekin aliantzak egiten ari dira historia osoan zehar, ez? Eta gu bere, hortxe gatoz, ez? Iruditzen zaizu orain arte agian eskutuan egon dela? Kostatu zaiola azaleratzea, edo kostatu dela esparru batzutatik gutxienez aizpatasun hori ikustea? Bagian bai, ez? Bagian bai, eta batez be, nik uste dut bai, badagoela gauza bat, azkenean emakumeek, emakumen artean bebai, kompetizio, edo emakumen arteko kompetizio historiko bat bebai badagoela, ez azkenean hori bebai da gizarteak bultzatzen duen zeo zer, eta oin bagauzela horri buelta emoten, eta azkenean emakumeek elkarri eusten ez baldin badiogu sare horren bidez, mirenak aipatzen da sare horren bidez, baina inork ez dela ingo gugatikan, ez? Orduan ez dela gu ni nahuela hor zuri laguntzeko, eta zure eskua hartzeko, eta ez dela hori da bilatu duguna, ez da kompetizio bat gure artean, ez azkenean. Lehen irten da momentu batean gaia, zaintzaren gaia, eta azkenengo urtebete honetan asko entzun dugu horren inguruan, erdigunean jartzeari buruz, Mirenzuk asko pentsatu eta idatzi ere egin duzu horri buruz, eta lagun koloretsu eta alai batzuren liburuan idatzita jarri zenuen, zaintzea da elkar babestea, beti ere itogabe batak bestea. Ze polita, ze simplea, baina aldi berean ze zaila. Bai, eta egia da, zaintzaren ez, pandemiaren aurretik ere oso, asko entzuten zen hitz bat da, eta ni azken hilabeteotan egia esan moskeatu xamar nago hitzari ematen ari zaizkion erabilerekin, asko hitz egiten dugu zaintzari buruz, baina gero nik zaintzari buruz ulertzen dudana eta Maialenek ulertzen duena edo zuk ulertzen duzunak behar bat ez dauka zer ikusirik, edo nik zaintzari buruz ulertzen dudanak eta nire amonak edo nire amak zaintza esan da ulertzen duena. Eta orain, azkeneko hilabeteotan zaintzaren izenean, nolabait ematen
ari zaizkigun mezu, subliminalki errua nola txertatzen ari zaizkigun, zaindu ezazu zeure burua, ez dakit, eta zeure burua zaintzeko jarrezazu txertoarekin bestea zaintzen ari zara, ez dakit, iruditzen zait, zaintzaren, kontzeptua berari ere oso irabilera... Ja, difuminatua gehiago, ez edo... Bai, eta... Bueno, eta igual ez da baita interesgarria hori da, a ber, zer da zaintza, zer ulertzen dugu zaintza, eta zer da zaintza, zer da kontrola, zer da... Ez dakit, ni... Eta besteak zaintzeari buruz? Besteak zaintzeari buruz. Bai, iruditzen zaizu esate baterako zaintzari buruz hitz egiten denean gehiegi uniformizatzen dela, badagoela joera bat esate baterako zaintzailea beti ahultasun posizio batean jartzeko? Bai, bueno, azkenian bebai, zuk batzutan asuntoa da zaintza ez remuneratua bat ez bez, etxean emoten dena, ez? Asuntoa da batzutan datorkizula holan eta ezin dozula saiestu eta zu jartzen diozula zure buruari bebai, zu izan behar zaintzaia, ez? Azkenean batzutan bebai zaintza horrek implikatzen duelako zure alboko norbait sufritzen ari dala edo deserosoa egiten zaizun egoera bat, ez? Azkenean bebai autoimposatua edo imposatua izan da ere, gustatuko litzaizuke behar hori ez egotea, ez? Eta ez dut imaginatu nahi bebai, oin adibidez, aurrezkolak itxita egotean edo eskolak itxita egotean edo zaharren egoitzak itxita egoterakoan, zaintza hori eurengan hartu behar izan duten pertsonen, ez dut nahi izan emakumeak, ze gizonak bebaiango dira bebai, ez? Baina, gehien bat probablemente emakumeak izan dira, zelan sentitu diren, ez? Ze azkenean hor bai izan dela guztiz inposatua, ez? Azkenean ez da egon aukerarik beste irtenbide bat topatzeko, orduan, ez dakit. Bai, nik uste baita ere gero zaintzaitzaren barruan sartzen dira hainbeste eta hainbeste gauza, ez? Eta igual, bolada baten ez, eta batez ere zaintza erdigunera jarri behar dugula, ez? Esan da esan ibili garenean termino hori erabili dugu, baina behar bada orain ja esplizitatzen hasi behar gara zer dan zaintzea eta zer sartzen den horren barruan, eta nolabait erantzukizunak edo ardurak ere banatzeko gauza zehatzen gainean, ez? Batzutan badirudi... Bai. Eta lehen esan dozuna bebai, konzeptu interesgarria da, azkenean esaten dozu zaindu zure burua, ze holan bebai txertoaren ingurura, ez? Eta pandemiaren ingurura, eta zaindu zure burua, ze holan zaintzen dozu zure inguruko jentia, eta holan hori bebai, kontrola manipulazio bebai da, eta azkenean sentitzen dozu bebai ez dela zure aukera, ez? Edo kanpotik handakaso inbesteko presinua, posizio deseroso baten bebai topatzen zure burua. Lehen aipatu duzu zeharka, baina belaunaldien arabera ere zaintza desberdin ulertzen da, ez da? Zuen zaintzarekiko jarrera esate baterako zuen adinean, edota zuen gurasoen belaunaldian desberdin ikusten da. Igertzen duzu ez hori inguruan? Bai, niri egia esan askotan gai honi buruz berbetan azten naizenean, esaten dio nire buruari astiro, ze ni egia esan naiz edo gu zaintzari buruz teorian praktikan baino gehiago dakien belaunaldi batekoa edo niri neuri behintzat oraindik horrela tokatu zait, ez? Orduan askotan ere iruditzen zait, guk ere teorizatuta asko daukagu eta gure posiziotik oso erraza da paitzea eta oso erraza da, bestea seinalatzea. Baina nik esango nuke gure aurreko belaunalditik gugana badagoela, ez? Zaintza ulertzeko modu desberdin bat. Igual, lehen esan dudana, baina pixkat aldrebez, ez? Nik askotan mazakit, ez? Mamarekin, edo, belaunaldi horretakoekin hizketan, nik galdetu izan diota mamari, zuke zenbat lagun zaindu izan dituzu zure bizitza osoan zehar. Eta berak erantzun, zaindu nik inorbez, umiek umetan, eta jazta, ez? Orduan, berarentzako bere neba bat, edo bere aizpa bat, edo bere senarra, ezin duta zegoenean, egunero atenditzea, hori atenditzea zen, etzen zaintzea, edo zen hori zen, baskaria prestatzea, botikak eramatea, guk igual, ez? Zaintzari, ematen diogu dimentsio zabalago bat, ez dakit, igual guk, ez, dimentsio emozionalarekin ere konektatzen dugu asko, ez, orokortasun batekin, baina,
kontzeptua bera ez berria da, naiz eta... Bai. Zaintzak eta sartzea gero askotan talka egiten dute. Bizi ibilbide naturalak askotan dakarrelako zaintzailea dena bihurtzea zaindu. Bestela galdetu dizaiotela Sabinari, ezta? Horrek ez du behar urrats erreza, ez? Edo zein kasutan? Ez, azkenean bebai, rol aldaketa hori, nahi esan hasieran, azkenean, barneratu inbia dozu ze holan da bizitza, eta ez da beste remedirikan, ez? Baina azkenean bebai, batez be hori normalean baino goizago gertatzen denean, ez azkenean, ez dakit, zure gurasoak sartzen direnean, eta ez dakit, bizi esperantza horren amaierara heltzen direnean, esaten dozu, lei de vida, holan da, ez, baina batez be, badago jentia tokatzen zaiona, esperientzia hori aurrerago, ez, arinago bizitzea, ez, eta rol aldaketa hori, derrepente, zu bizi osoan zehar zaindu zaituen norbait ikustea izinduta, kriston paloa izan daiteke, azkenean. Eta zuk zure burua derrepente zaintzaile bezala, zaintza hori eman behar, posizio horretan topatzen dozu zure burua, eta azkenan hori bai da, en plan, ez nago prest honetarako, ez izan daiteke. Igual, orain artez, hori oso familiaren barruan geratu den zerbait izan da ez, eta lehen esan dugunaren ari da, nik uste pixkat, azken hilabateotan gu lagun artean asko hitz egin dugu honi buruz, eta familia nola berrasmatu, nola biziko gara guk beste familia mota batzuk edo beste sare mota batzuk asmatzen baditugu, nola sartuko gara gu elkarrekin, nola egingo dugu, gure sartzaroa beste modu baten eramangarriago izan dadin, askotan, guk erdi jolasean, ez jolasean, baina imaginatu ditu golako hausak, imaginatu, danok elkarrekin biziko gara. Familiatik irten da, komunitatean, azkenean, ez? Komunitatean, familiatik arago, zebeste egitura asmatuko ditugu, elkarrekin sartzeko, eta modu apur batez, jasangarriago. Bera, zuen sartzaroaren inguruan ere pentsatu duzu, miren, zuek bai bintzat. Zuk ere bai? Nire kuadrian ez da bai da hori emonez, baina azkenean bai planteamendu bezala oso politxa da, ez azkenean bai lagunak hor dauzelako edo sororitatea bai, ez azkenean hori egon daitekela ez gaztezaren bitartean bakarrik, azkenean zure bizio osoan zehar zuri laguntzeko edo zuri babes hori emoteko edo zu altxatzeko biadosunean bai hor egon daitekela. Maialen zu zabiltza bioinformatikari lanak egiten, gaitz zehatz batean, gaitz neurodegeneratibo batean tratamentu hartzen duten gaixoi, tratamentu hori alik eta eraginkorrenean emateko. Iruditzen zaizu era hontan zientziak eta teknologiak izan ditzaketen aurrera bideek zuen gure zahartzaroa desberdin egingo dutela, era nabarmenean? Ez dakit, agian epe hori pixkat motza da, ez dakit, hori beti da, azkenean danok nahiko genuke betirako bizi, edo behintzat noiz erabaki agian gure bizitza, noiz arten bizi, ez? Badabiz, azkenean ointzen neurosientzietan eta bilatzen dana da tratamendu pertsonalizatuak egitea, ez? Azkenean bakoitzaren, nolabait esateko, bakoitzaren genei edo egitura genetikoari argazki bat ateratzea nolabait esateko, eta ikustea isa gaitza baldin badaukazu, zer egin dezakegun zuri edo ze tratamentu izango den zuretzat efektiboena. Ez azkenean, pizkatxo bat horrantza dijoa, norabide horretan dijoa, medikuntza pertsonalizatu hori. Eta azkenean, da identifikatzea gen kopuru bat, gero farmako batekin edo piztu edo itzali dezakezuna, eta horrek eragiten du erantzun bat zure gorputzean, eta pairatzea adibidez gaixotasun neurodegeneratibo baten sintomak, ez? Pizkatxo bat, gero bebai ensaio klinikoetatik pasatu behar zara, eta dago prozesu oso luze bat, baina, ez dakit, nik espero dut, agian ni hiltzen naizen arte ez, baina, helduko gara horre bebai, ez azkenean gure zahartzaroaren hobekuntza batera, ez, edo ez dakit, eramangarriago bihurtuko duen erremedioak topatzera, ez dakit. Zuetako bakoitzat, zuen esparrutik, zertan iruditzen zaizu egin dezakezuela ekarpena ingurua bizigarriago egiteko?
bueno, agian normalizatzea zer den zientziala izatea, bai, ez? Osea, ez ja nik ze lortuko duten eta zaldatuko duten eta ze inventoko duten, ez? Baina, baizik eta, bueno, gainera oinen bizi garen pandemia honetan ikusi dabe bai, ez da, zientzialarien iritzia edo jakinduria hori bebai erabili daitekela, politika egiteko horrelako, edo politikak gida ditzakeela zientzian oinarritutako erabaki batek, ez da? Bagian hori da pixkat normalizatzea zer den zientzia, eta batez behoin adibidez dauen negazionismo guzti honekin eta historia honekin, plazaratzea bebai, zientzia hor dagoela, eta zientzialariak pertsona normalak garela, eta ekarpen importanteak egin ditzakegula egunerokotasunean oihartzuna izan dezaketenak, ez? Bueno, azken hilabeteotan asko hitz egin da, ez? Kulturgileen ekarpenaz orokorrean, esan dugulen, ez? Arnasgune oso importantea izan dela denontzako, eta, bueno, azteko nik uste hori, ez? Osea, plazerragatik ere balioan jarri behar dela, eta egunerokoa eramangarriago egiten laguntzen digula. Eta hortik haratago, zelan ez, bueno, ez, gure bizimodutxoak nolabait berrasmatu behar baldin baditugu, bueno, niretzako behintzat ezinbestekoa da horretarako, ez, literatura, zinea, beste kontestu batzuk, beste egoera batzuk, beste harreman mota batzuk pentsatzeko, gero praktikan jarri alizateko, ez? Eta ez bakarrik berriak pentsatzeko, baizik eta dugun hau ulertzeko eta esplikatzeko uste dute oso modu zuzena eta oso kanal demokratikoa izan daitekela kulturgintza eta arte hizkuntza. Plazerra izan da, distantzia gaur zue biok gertu izatea, Maialen Arrieta eta Miren Amuritza, eskerrik asko, Euskadi Irratira etortzeagatik. Eskerrik asko, bai. Horreko arte.